betiko formatuan izango bada ere, hau da, pirulian egingo dugu, zubizurian ondoko plazatxo horretan, baina aurtengo berezitasuna, mirentzin taldea omentzea erabaki dugula izen da. Aurten beraien urte luzetako ibilbidea eten dute, furgoak aparkatu eta bidaiak egiteari utzi dioten. Eta bestetik, omendu nahi izan ditugu bebai urte luzez, presos eta euren zenide eta lagunentzako ezinbesteko taldea izen da urruntasun horretan gertutasuna mantentzeko, berotasuna helarazteko kartxeletara astero-astero, eta sakabanaketaren kontrako lan izugarri hori omentzeko garaia delako. Sistemari kritika egiteko jaio zen rapa. Bide horretan, mezu politikoa eta zuzena dutenak zalantzarik gabe Los Chicos del Maizekoak dira. Hastapenetik, badira 15 bat urte baina gehiago, Nega eta Toni el Suciok Espainiako monarkia, kritika soziala, lan merkatu kapitalista edo hip-hoparen eszena jorratu dituzte. Autodefensa, blanqueamiento del fascismo en televisión y prensa. Así que piensa, detrás está la banca. Abascal lleva pistola porque no se le levanta y no compensa poner la otra mejilla. Apoyo mutuo y solidaridad contra la pesadilla. Y si se tensa, la cosa pilla un bate. Letra aziduak, sarkasmoa, literatura, zinema politika eta herri kulturako erreferentziekin lotuta denak. Ezkerrekoak eta antifasistak, bai abestien bidez, bai elkarrizketa eta sare sozialen bidez. Euren abestiek gazten arreta erakarri dute betidanik, baita pentsamendu berekoak ez direnak ere. Azidotasunagatik eta umore beltza erabiltzagatik. Y es que muchos quisieron darnos por muertos, lo siento. Los chicos del maíz han vuelto, celébralo como un golazo en el descuento. Los Chicos del Maíz, Summer Tour 22, udako tour honetan, Euskal Herrian ikusteko aukera bakarra duzue, igande honetan, gauerdia baina zertxo bait lehenago, Azpeitiko herriko plaza. Buscando cruzar frontera frente a la locura de cárceles en Texas, donde quedaron consignas que cantaban fuerza, puño de libertad, parecen frases muertas. Fascismo en alza, humanidad de baja, Mediterráneo lloras y las murallas se anclan, pero la esperanza no se tranza, avanza. Arriba vida, que la justicia nos alcanza. Mi nombre es la vida, me quieren herida, que caigan sus rejas, cadenas, alambres, fronteras, mi sangre es bandera, llevo mi pueblo, mi voz y mi tierra.
5 hilabete daruz Pablokin komunikaute, familizaz kontaktu zuzenik barik, beran konfesantzazko abogagoa egon barik eta epaiketarako fetxa barik. Nahi gendun Sánchezek Poloniako lehendakarizari kontuek eskatuti eta Pablo babestuti, oinarrizko eskubideen urraketa honen aurrin, baina ez. Pablo babestu biharrin, Polonia babestu deu. Tamalgarrizen. Lo que sí que es evidente es que esto es un asunto que está en manos de los tribunales polacos. El gobierno de España, lógicamente, lo que hace es respetar el Estado de Derecho de Polonia y, por tanto, a la justicia polaca, igual que pedimos siempre respetar a la justicia española y a la de cualquier otro país de la Unión. Fraga in the second position, and Maya Allen closing out. Allen very methodical, stroke by stroke, at the back of the board. Die kommen jetzt hier an 19 auf Schöneck, haben sie allerdings hier 4 Sekunden Rückstand in der Zwischenzeit, also die müssen sich... Hainbeste lago, hainbeste bildur, erlazaitasunik buruan, da hau baino herri hobeagorik zema daude munduan. Ara zer gendun ezateko ere, nik badaukat memoria, dirutik gare bat ere zurratzoko egunkaria. Ikasi nitun da hoiek dira egileak, gure aitonen aitona jartzen zituzten legiak. Umore honez ibilitzeko izan daigun hainbat grazi, eta gehiegi kantatu zerik nola ez duen merezi. Jaso buruak jarrai aurrera, aldanik onduen bizi.
heroiak gara. Egun batean heroiak gara. Egun batean Urarekin harreman estua du Sobronek. Kontzejua Arabako hego-mendebaldean eta Lantarongo udalerrian kokatzen da. Azken hau Añanako kuadrillaren baitan dago. Sobron behea udalerriko ipar-mendebaldetik 500 metroko altitudean dago, Ebro Burgoseko lurraldeekin gurutzatzen den arroila harrigarrian. Sobron gainaldea berriz Artzena Mendizerrako Tolesturen artean ezkutatuta dago, 689 metroko altitudean. Sobronen abentura parkea eta uraren museoa daude, eta bertara leku desberdinetako biztanleria gerturatzen da naturaz gozatzera eta Arabako bazter hau ezagutzera. Ingurua aprobetxatzen dugu, egiteko bai uretako ekintzak edo kanpoko ekintzak, mendaukago abentura parke bat. Badaude hainbat toki ezberdin, hainbat sala ezberdin, badago lehenengoan uraren zientzia, pizkat uraren ezaugarriak ikusten ditugu, gero hurrengoan pizkat klima aldaketa, aurreragoia mitologia eta pizkat uraren botere magikoak edo, eta bueno, ja azkenengo partean ikusi dezakeguna da uraren zikloa eta ze garrantzia daukan urak bizidunekin. Sobrongo ura sendagarria eta terapeutikoa zela esaten zen antzina, eta historian zehar uraren eta biziaren arteko harreman estua ulertzeko gakoak aurki daitezke ur museoan. Bestalde, abentura parkean uretan egin daitezkeen jarduerak anitzak dira. Hemen zehatz ur museoan daukan propietateak. Bi manantial daude, bat Burgoseko aldean eta bestea hemen ur museoan, eta esaten dute tripako minak kentzen dituztera, baita gehitxurruneko harriak, eta ur sendagarria dela. Eta hori da hemen daukan garrantzia. Historian zehar, hemengo lurraldeak urarekin harreman estu bat izan du. Uretan egiten dugu kaiak eta estantza padel. Hemendik aurrera gainera eguraldi onarekin egiten da asko. Gauzak horrela, naturaren zainketak berebiziko garrantzia hartzen du. Balderejoko parke naturala zaintzeko deia egiten dute, izan ere pandemia garaian eta orain ere zakarra aurkitu izan da. Lan egiten dugu kontzientzia horrekin, ez da, ingurua aprobetxatzen dugu erakusteko, ez da, erakusteko eta haiek, zeo zer ikasteko. Hemen gainera lekua oso berezia da, putreak badaudelako, flora ere oso garrantzitsua da. Gu esate baterako Biaferrata joaten garenean, beti joaten gara poltsiko batekin utxik eta gero beti zeo zer hartzen dugu, garbitzen dugu ikusten duguna. Bolada horretan, pandemiako boladan, ikusten ziren maskaria asko, baina orain maskaria behar bada ez, baina beti ikusten duzu zeo zer. Bere aldetik, uraren museotik urak duen garrantzia azpimarratu nahi dute, urik gabe bizitza ezinezkoa izango litzatekelako. Ura oso garrantzitsua da, ze izaki bizidunok behar dugu bizitzeko. Kotan ere ez dugu behar bezala baloratzen. Gu oso erraza daukagu, joaten gara txorrota batera, ez dakizu kaldera edo bainura, eta txorrotari ematen diogu eta badaukagu ura edateko prest. Ura beti entzun dugu gauza oso eskaz bat dela, baina gu ez dugu nabaritzen, ze hain errez daukagunez, munduko uraren 80% baino gehiago ur gazia da, eta gero geratzen dena urgeza da. Baina gehiena ere izotz moduan dago, ezin dugu kontsumitu, gero beste asko lurpean dago,
ezin dugu atera, ze ekonomikoki oso garestia izango litzateke. Eta gero ere beste parte bat kontaminatuta dago. Eta gu erabili dezakegun ura portzentai oso eskaz bat da. Eta uraz da sortzen, ez da desagertzen, ez? Berdina da, mundua sortu zenetik, ur kantitate berdina da ziklo batean dagoela. Baina hori kontaminatu daiteke eta ja galtzen dugu ur hori. Acuerdo para superar la judicialización y reforzar las garantías idénticas. Fortaleceremos la protección y el impulso de la lengua catalana, com són l'impuls del dret a utilitzar la llengua catalana a les Corts Generals, començant pel Senat. Possibilita la imposició de percentatges lingüístics als centres educatius. The spirits of the old Highland men are ringing gallant fame. Scotland, my mountain came. High may your proud standards gloriously wave. Land of the high endeavour, land of the shining river, land of my heart forever, Scotland the brave. In the misty highlands, out by the purple islands.
baino lehen ikusten genuen herriak behar zuela mugimendua, bai, euskaldun mugimendua, gure kultura mugitzea, ez? Eta uste genuen gure hizkuntza eta gure ohiturak berreskuratu edo kaleratu behar genituela. Eta horrelako ekimenak asko laguntzen digu, ez? Eta babes hori izatea oso eskertzekoa dela. Sartagudan pasaden urtean jarri zituzten eta gu aurten. Eta animatzen ditugu ere inguruko herriak pauso hau ematera eta beraiek ere beraien kaleak euskeraz eta gaztelaniaz jartzen.